hori generoa, bueno, asko etxekoa izango zan, patatak eta babak eta... Hori etxekoa. Erosiek, garbantzuek eta holangoak non erosten zen du zan? Dendea non egoten zan? Hori, dendea, gergorita begu zeuen baina, gergoritatik geu bedendan, non egon zan. Emili begu zeuen dendea da, Emili Ormazola lehena begu. Ez aiztezu hori, gergoritak non eukioen dendea? Antxogoien bizidan, etxean goien... Etxean bizidan, bizidan etxean, baina beko partean? Beko partean dugu zeuen. Da gergorita perak eroateuen dendea? Bai. Da Emili begu zeuen horrean, bere etxepean, begu zeuen. Emili zein de Aristondone etxekoan, ez da? Han begoten zan dut? Bai, dendea, bai, han fijo, han daur fijo. Eta horri nosarte egon diregitxe gora bera, akordetan zara? Ez, nosarte denaz, akordetan ez. Hain denbora jeurien, baina. Gregori, hain denbora jeurien, baina. Da Clarita bai. Clarita beku zeuen, eta Barrenea eta gauzek eta beku zitu zen.